profeta bati Jurgi Oteitzari azaldu nahirik. Behin batean gertatu zen, eta ordutik aurrera egunero gertatzen da gauza itsusi hau. Molde gaizki esteak apurtzen dizkiguna. Ez baitiogu onerizten gaiztakeriari, eguintasunari ez baitiogu amorerik ematen. Halaxen da mundua, eta gaur egunean inor ez da profeta bere mendean. Ilargiak zeruan laranja gorri bat dirudi. Mundu honetan isuri den odolaren espilu. Ilargian bizi bagintezke menturosoagoak izanen ginake. Ea nork erregalatzen digun marfilezko dorre bat. Ez dezagun ikus hemen gertatzen dena. Nik ez dut Jurgi Oteitza eskultorea ezagutzen, baina hainbeste bider ikusi ditut haren harriak, haren apostoluak, bularretik eginikako baten txua edo gurdi batek zapaldurikako arratoiaren hilotza balira bezala, kamino gaitz horretako bazterretan eroririk. Ezen oraindik ez naizen fariseoekin akort geratzen. Harrioek beren lekuan ikus ditzadan arte, ez dut errotarriekin komekatuko.